Kaixo, gaur gunean Joserekin gaude. Kaixo, zer modu zaude? Ondo baino, bizkan nekatuta partia jabea. Nango azara, Brasilekoa. Eta zenbat urte dituzu? 26 urte ditut. Zer ekipotan jolastu duzu? Beralean eta Las Palmas. Agur, eskar joan behar nahi bestera autobusa galduko dudalako. Agur. Kaixo, Dazkameron, zer modu zaude? Kaixo, zenbana. Nondik ara edortzen zera? Ez da zonetik etortzen naiz. Nola zoaz aktrizez? Oso ondo noa, gainera, lehen urtean desendetez atera nuen, eta artenetan desendetez aterako du. Gainera beste kate bat dut lehenu. Elkarrizketa bukatu da, agur eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, agur.